Unai Rekejo naiz, artista eta doktore gotesia egiten ari naiz baita ere, jolasaren inguruan. Eta bueno, gaur bizitariaken aurkeztuko dut azkenengo urtearen epean egin ditudan lanak eta baita ere tesiaren inguruan mintzatuko naiz. Tesia jolasaren inguruan egiten ari naiz, jolasa eta artearen arteko erlazioen inguruan, eta beno oso gai zabala da, baina gaur aurkeztuko dut parte bat edo ildoetako bat eta horren inguruan. Beti ere sormen prozesuari lotuta, ba, jolasa nol, ze esparrutan, bueno, sormen prozesuan nola aplikatu edo non ikusten den islatuta edo. Hasiera batean, tesia hasi nuenean, baita ere ikusten nuen, bueno, badago hildo bat, arte derretako tesietan, norbere praktika, ikerketa gaiarekin ba, lotu egitea. Eta alde batetik, bai, ba, erabiltzen dut jolasa hainbat, egiten ditudan hainbat gauzetan, baina ere ez dute nahi izan askorik erlazionatzea. Bai, hartzen ditut gauzak, batera diren gauzak, gero ikerkuntzan ere, eta baita ere beste norantzan ere, baina ikusten nuen ere askotan gertatzen dela ikerketa ba, plano teorikoan zaudela, asko irakurtzen, eta irakurtzen zauden momentuan ba, ideiak sortu daitezke, baina askotan gertatzen da gaiarekin ba, ilustrazio moduko bat egiten duzula. Orduan, ba, epe luzerako ba, geratuko zait pozo bat, espero dut, eta ikasten nabilen gauza asko, ba, gero aterako dira ere. Zeni badakit hori, askotan ez dudala askori jolasten, baina ere ez helburua ez da ba, nire gaia delako jolasa, ba, hori egitea